izan genuen, istilua, Jean Flandeur Franco denboran, izan genuen meze bat eta pisket ez da izan genuen, eta egun baten torri ziren etxera, eta zan ziaten polizia zen, eta berarekin jun behar nuela, eta jun nintzen komisaria, eta han egon nintzen, eta galderak, eta baina, ez zan ezertxo hori gertatu, sustu handia hori bai, baina hori ikendut ez beste ezerrez. Urte oso gogora ziren, eta nik askotan esan dut, denbora arietan nik oso bat oso argi eta garbi, zeman maite dugun gure bizitza. Orduan ikusten genuen nola bat ati bezala ibiltzen zirenako apaisak polizian antxe atzeti zebiltzelako, eta, en fin, dana bizitza maite dugulako. Hoxe, miseria bezala ez, baino danak jendia lanean. Horregatik egunean zehar jende gutxi ikusten zen, dana zeudelakoia sartuta bere lanetan Donostian daula.